Jakin nahiko nuke, zergatik joan barko genuken irakurleok liburuaren egunean, ba, liburu denda txikietara. Bueno, berez, nik uste dut urte osoan zehar joan bar garela liburu denda txikietara, baina egia da ba, horrelako egun bat ospatzea oso, oso beharrezkoa dela, azken zinean guri ba, gure irudia pixkat zabaltzeko eta gure existentzia do jende gehiagori iristeko. Gainera, bueno, polita da liburuaren eguna ospatzea. Bueno, liburuak berak egun bat izateare beharrezko erantzaterregatik, ospakizun bat ere behar dugulako honen inguruan. Eta zein da hemen Pinudi plazan duzuen postuan, ba, daukaztuen altxorretako bat? Ba, begira. La voz del padre, la voz de la madre, ditzen zait oso liburu berezia. Lucia Bonetek idatzitako liburu bada, eta hiru zatitxo ditu. Lehenengoan, bueno, kontua da bere aitona Montserrateko kartzelan egon zela, gerra zibila gertatzen zen bitartean, eta bere emaztearekin, hau da, Luziaren amonarekin gutuntxoak eta bihatzen zituzten. Diskutatuta bai janarian, arropan eta, eta horban dira, testu egin prezipzioak. Gero, bere Luziaren aitak, berari, bere familiari buruz, utzitako notatxoak zukaldean, eta gero, bukaeran, dira ba, bere aitona monen objektuen argazkiak. Beraz, ba, bueno, horra oso edizio bonita da eta txortxo bat egiten zen. Jakineko nuke, gaur liburuaren eguna izan da, zergatik etorri barko genuken irakurleok ba, liburu denda txikietara. Bueno, nik uste dut inguruko jendea badakila jokemen gaudela beti prest, berarentzat, eta gu esatzen dugu jendea. Donostiko gabea, gauza esatzen dituko eta nik uste jendea hori gustatzen zaila. Horregatik batutzen da, zati bat dugu nahiko nolakoa dira eta zer behar dute. Eta zer da hemen dendan daukazuten altxor da? Edo ze altxor esango zenuke daukazutela? Bueno, altxor dauzkagu pilo bat. Gauza bereziak aurkitzen ditugu. Baina bueno, nik uste gaur saltzen nahi dena da hau, tala hemengo mutiko bat, Ibon Martin, osondo dagoela eta oso gexa. Baina gero ikusten baduzu, hemen ere bai dauzkagu gauza pilo bat, eta gero, bueno, ba, hau da poliziakoa. Eta gero nahi badituzu zerbait, ba, ia dala pixkat berezigo ere gutzeko, ba, daukazu, hau da, betikoa, ba, oso ondo zaten dala. Eta dauzkagu ere bai hemen, beste bai, dirala, oso onak eta oso politia eta oso da gauza pilo dauzkala. Hau ere oso berezia dala gabriko.